elkartu egin gara, eta Asamblea Nazionala ospatzen ari gara, alternatiba, eta bertan Euskal Herria Bilduren programa den validazioa egin dugu. Eta egiten dugun valorazioa oso positiva da. Bi kontuegatik, bata, formagatik, nola egin den, bai, alderdi ezberdinak, bai, ekainean hasi ziren programa lantzen, eta espresioan hitzak eta alderdi ezberdinak programaren elaboraketan ba hori, parte hartze garrantzitsua izan duelako. Eta bestetik baita ere fondoaren asuntoaz, uste dugulako Euskal Herria Bildu datozen hauteskundeetarako Euskal Herriko ezkerreko espresio anitzak eta ezberdinak biltzen dituen formazio politiko bakarra delako.